oianaren ekosistema sakonago aztertzea tokatu zaigu. Zigarren barnean lursaroa dago. Oianeko biodibertsitatea oso altua da. Eta baietan dagoen ura ur geza da. Orain, oianean dagoen arazoa salduko dizue. Oianak dekon arazoa deforestazioa da. Hau da, zuhaitza mozten ari dira. Zuhaitzek karbono dioxidoa zurgatzen dute eta oxigenoa botatzen dute, baina mozten baditugu hau ez da gertatzen, beraz oxigeno gabe geldituko gineateke. Gainera, animaliak beraien bizilekoa galduko zuten. Klima tropikal haizea aurki ditzakegu oianean, bero asko eta euri asko egiten du. Bizidunen barnean landareak daude. Landareak fotosintesiaren bidez elikatzen dira. Fotosintesia holan gertatzen da. Lehenengo ur eta gatz mineralak sustraitetik zurgatzen dituzte. Hau da, izerdi landu gabea. Eta gero, hostoetaraino garraiatzen dute. Hostetan klorofilarekin nastatzen dira. Eta orduan gastrukaketa gertatzen da eguzkiaren izpiez laguntzez. Karbono dioxidoa hartzen dute eta oxigenoa kanporatzen dute. Baina gauean eguzkiaren izpirik ez dagoenez hori ez da gertatzen. Eta hori gertatu eta gero izerdi landua kanporatzen dute. Orain landaren ugalketa salduko dizue. Oianeko landareak loredunak direnez hasien bitartez ugaltzen dira. Adibidez, bromelia, ibiskoa edo orkidea. Orain animalietan zentratuko gara. Animalien barnean erlaxok daude. Eta erlaxoan barnean espezie desberdinetakoak daude. Eta dira, bat arrabaritza da. Hemen pantera ikusten da. Eta pantera guakamaioari jaten du, edo harrapatzen dio hobeto esan da, elikatzeko. Eta guakamaioa kaltetuta ateratzen da. Eta beste erlazioa da, inurri hostoak itzailea, hemen ikusten dena, landarearen hostoari karraskatzen diola, eta orduan, zatitzu horiek onddoak deskonposatzen dute, eta ura eta gatz mineralak bihurtzen dituzte. Horrela, landarerentzat ona da. Espezie desberdinetako erlazio honi mutualismoa deitzen. Animaliak ugalketa egiten dute, bibiparo edo biparoen bidez. Oianean bibiparoak izan daitezke. Armadilloa, hartza, txinpantzea edo gorila. Orain obiparoak izan daitezke, inorri hostoak itzaileak, txoriak edo anakonda. Animalien elikadura hiru modutara izan alda. Belarjalea, adibidez, baraskiloa, arabijalea, adibidez, pantera, eta orojalea, adibidez, guakamaio. Orain, elikadurak eta azalduko dizuegu. Arabijalak, adibidez, pantera, orojalei jaten dira, adibidez, guakamaio. Guakamaioa belarjalei jaten dio, adibidez, baraskilo. Baraskiloa landarei jaten dio, adibidez, zuhaitze. Onddoak, animali edo landare batintzan, ura eta gatz mineralak bihurtzen dituzte. Hau da, landaren elikagaia. Izan da gure aurkezpena, espero dugu esan gustoko izana eta honi esker asko ikastea.